azterketa egunan lehenengo posizioa, zuk zure burua irudikatu azterketa idazten, edo iten, edo esaten, ja, esperientzian sartua zaude. Ta sentitu ikaragarri gustoa, ikaragarri zentratua, zure buruaz arro, konfiantza osuakin dakizun guztia emanaz. Eta aldi berin, ikusi, zure eszenatokian zaudela, zure eserlekuan dela, edo esan bertzuna esaten aizala, edo defenditu bertzunoi lanoi defenditzen aizala, zauden lekuan zaudela epaimai bat do, zure irakaslia dela, edo bestelako epaimai bat, eta epaimaikuk zutaz arro daude, harritu daude, joe, zein ongi prestatu duen, zure autoestima gainezka jarko duten mezuk diali zuk zure buruai. Ze ederra torri den zeinen seguru duen, ze hau gozamena zenbat hobetu dugun azken urteotan bitu ze nolako ikaslik atetzen nahi gan, hola, zure burua tope jarri arte. Eta, esperientzia hau bizita, zure barruan esan, bai, hau da netzan nahi dutena, bai.